Azken aurreko saioa, baino itzali formatoan izango dugun azkena. Bueno, sekretu bat. Jardunaldi hauek antolatzen aritu garenean, badakizu atzo arratsaldean gazten mai inguru bat izan genula, ez? Baino antolatzen ari ginela gazte zaharren mai ingurua esaten genion honi. Eta, bueno, bageneukalako, ez, bueno, gazte zer den, eta ez, horrek ere asko emango liguke. Atzo, hemen dago Ibai Atutxa, eta gazteak gazte izatea deseraiki beharreko gauza bat dela ere, aipatu zidan, oso interesgarria iritu zitzaidana. Bueno, hori alde batera utzita, gazte zarrena izan genuen atzo, baina nahi genuen nolabait jaso gazte-gazteena, ez? Ba, 18 urteren bueltan dauden hoiena. Hor sortzen zitzaigun zailtasun bat, ez, irudikatzea derrepente hemen bost gazte 18 urtekoak helduei begira galdera zehatz batzuei erantzuten ea zenbateraino izango zen ariketa zintzo bat edo ez, ez? Hau da mediatizazioaren kezka sartu zitzaigun. Bueno, metodologia edo zein dela ere beti dago, ez? Mediatizazioa eta zenbaterainoko baldintzapenarena, baina horti pixka bat urrundu nahi izan genuen eta ondorioz saiatu gara gazte hoien ahotsa jasotzen, beraiek ez daude hemen presente, baina bueno, Ametxe Aranguren kontseiluko proiektu gurua aritu da horretan eta berak aurkeztuko digu. Aipamentxo bat, gero Ametxek ere azpimarratuko du, baina nahiko genuke saio hau dinamikoa izatea. Hau da, gu guztion ekarpenak ere importanteak izatea. Bai? A ber, hasi aurretik, ruletika honekin egiten dut. Bai, bale. Bale, bueno, tokatu zait pixkat, atzo Itxasuk izan zuen paper hori azken hitzartze honena. Iturrik aipatu den bezala, hori nahiko nuke pixkat arina izate aldera, ba, zuen parte hartzea ere egon dadila. Bai atzo eta bai gaur egon diren hitzaldien artean, bueno, topatu ditut, fokus grupa hauek eginda, topatu ditudan gauza pila bat, da zentzu hortan igual hori gauza berri handirik ez dut kontatuko, bai egia da gazten testigantza zuzena jaso ditugula eta horiek izanen direla zuekin parkatuko ditugunak. Egon nintzen apuntatzen pixkat bai atzo eta bai gaur, bueno, aipatu diren gauza horien artean zeintzuk diren nik ere gazte hauen ahotatik jaso ditudanak. Atzo Naroak aipatzen zuen ez erosotasunak behartzen duen mugimendu hori, etorizean gogora, bueno, gazteen afera hau ez dela gazteen kontu bat baizik eta jendartearena, gaur Amaiak aipatzen zuen erosotasuna berriz, esfortzuarena, euskararen borrokaren esplizitate hori, goiatzen espezio seguruak, erresistentzia jarrerarik ere ez dagoela, agian dela gehiago ez dagoela espaziorik hortarako, eta hori irakurtzen dugula batzutan erresistentzia gisa. Bueno, kontua da hori, erabaki genuela gazte helduen mai inguru hortaz aparte, ba, gazteagoekin ere harremanetan jartzea, hortarako pentsatu genuen, bueno, nahi genuen 18 eta 22 urte arteko gaztekin hitz egin, eta hortarako ba, jo genuen unibertsitateetara. Ez dakit hemen gaur edu badagoen, edu Apodaka? Ez, bueno, atzo hemen egon zen, berarekin jarri ginen harremanetan, galdetzeko ea posible zen EHU-ko soziologia eta zientzia politikotako lehenengo mailako ikasleekin fokus grup bat egitea, pixkat ba, haien kezka, oztopo eta horiek denak biltzeko eta horien aurrean planteatzen dituzten alternatibak. Ez, hain zuzen ere, zer behar dute gaztek galdera hori egitera. Orduan, hori, hiru fokus grup egin ditugu apirilean zehar, asmoa zen bate atxegun egitea Leioan eta bestea Nupen,
EHU heldu ginenean ikusi genuen ikasle asko zeudela eta bitan banatu genituen, eta beraz EHU-tik bi horiek ditugu, eta gero Nafarroko Unibertsitate Publikoan ere ez dira karrera bateko ikasleak, baizik eta euskara taldeko gazteak izan ziren eta horren bueltan ibiltzen diren batzuk. Vale, orduan EHU-ko sai hortan 28, 29 ikasle izan genituen, esan bezala, hori soziologia eta zientzia politikotako ikasleak, bi taldetan jarri genituenak, galdera batzuk planteatu eta grabatu genituen haien erantzunak. Eta hortik gero, bueno, gero azalduko izuet, zeintzuk ziren pixka galderak, hortik atera ditugun, bueno, ondorio edo erantzun orokor batzuk, eta gero baizkatuko izuet dela zuen parte hartzea, atera ditugun erantzun klabe batzuen bueltan. Piskat marrazteko EHU-ko ikasleen irudia, arabar bat zegoen, 18 bizkaitar, 7 gipuzkoar, nafar bat eta bi lapurtar. Eta bueno, kuriosoa da ere, bi taldetan jarri bertzela esan genienean, nola eduk berak aipatu zian niri ni kontuan hartzeko. Jakin ezazula, hemen jarri direla euskaldunagoak, edo euskararen bueltan gehiago mugitzen direnak, eta hemen erdaldunagoak. Ez? Bueno, hori besterik gabe, datu gisa. Eta NUP-en 10 ikasle gerturatu ziren, haietako 5 nafar, 3 bizkaitar, 2 gipuzkoar, eta listo, hori da. Vale, orduan hori, 40 ikasle inguruko lagina izan genuen. Bai, vale, hauek dira haiei planteatu zitzaizkien galderak. Alde batetik, zein hizkuntza erabiltzen duzue zuen egunerokotasunean? Zein esparrutan, zertarako, ze funtzio zuen ere hizkuntza bakoitzak? Honen bueltan, bueno, hori, atzota gabratera diren erantzun antzekoak jaso genituen, euskara da askoren hizkuntza, gaztelera ere askorena, frantsesa ere batzuena, ingelesa ere bazegoen hor tartean. Asko lotzen zen euskara eremu akademikoarekin, ez baldin bazen herri euskaldunetako, bastante euskaldunetako gazteak zirela. Aipatu zuten ere pixka bat, ba, igual herritik Bilbora joaterako bide hortan ze aldaketa egin duen euskararekiko pertsepzioak haiengan, eta alderantziz, igual erkidegoko herri euskaldun batzutatik Iruñera joaterakoan, ba, errealitate hori ere izan dela haiendako hausnarketarako eremu. Bigarren galdera izan zen, ea ze sentipen, sentsazio esan airekin lotzen duten euskara. Bueno, euskara edo ero, hori, euskararen bueltan egon daitekeen edo zer. Hor agertzen ziren ba militantzia, maitasuna, hurbiltasuna, inposizioa ere batzuetan, berriz eremu akademikoarena, seriotasuna, pixka denetarik. Hizkuntza ohituren bueltan ere galdetu zitzaien, ea ze iritzi zuten haien hizkuntza ohituren bueltan. Hor, ni harritu ninduen, eta igual ere izan zen pixkat bizitza errealera itzultzea, baina asko ketzekiten zer ziren hizkuntza ohiturak, edo horren bueltan ere ez zuten hausnarketa handirik egin, orduan, bueno, haien erantzuna izan zen pixkat minutu batean, momentu hortan bertan, pentsatu zutena. Orokorrean, hemen bai aipatu zela, ja hemen hasten da aipatzen eroso hitza, ez? Bueno, ni eroso nago nire hizkuntza ohiturekin, horrek ez du esan nahi aukera izanen ez banu, ez nukela aldatuko, eta bide hortatik igual goaitzek esaten zuena, ez? Ni eroso nago, baina aukera gehiago izanen banu, bai gustatuko litzaidakela euskarak presentzia handiagoa izan zezala. Eta etzen paranada perfil euskaltzale bat edo super euskaldun bat, erdaldunak zirenek ere, bueno, ez dakit, hortik edo horren bueltako erantzun batzuk ematen zituzten. Izan, hizkuntza galtzeko beldurragatik, edo, bai, bueno, bazegoen denetarik, emozionalki bazegoen parte handi bat, komunitatearen parte sentitzeko beharretik ere bazegoen. Bale, eta bukatzeko, eta pixkat igual galdera haundiena zena, zen hizkuntza hoiek, hizkuntza ohitura hoiek aldatzeko, edo
euskarak presentzia handiago izan zezan haien bizitzetan, ze oztopo topatzen zituzten, eta oztopo hien aurrean norena edo zerena uste zuten zela ardura hori, ez? Igual belaunaldi honek jaso du, eta ez dut esan nahi beste batzuk ez zutenik jaso, eh? Baina Goiaitzek ere aipatzen zuen euskaraz egin hori, pixka bat, eta zama hortatik edo zama hori pixka bat kendu eta motxila erantzita, norbanakoaren ardura hortatik harago non ikusten zuten zegoela ardura hori. Orduan, hauek dira pixka torokorren atera genituen erantzunak, eta igual hain geru hori da banatuko dituz, ezta? Bale, banatuko dizizuego orain, dena transkribatu ondotik, atera ditugu uste 25 bat esaldi direla, haiek literalki esandakoak dira, galdera hauen bueltan, lau markotan edo banatu ditugu, alde batetik erosotasunarena, hizkuntza politika, beste batetik, aisialdia eta erreferenteak edo prestigioa. Orduan, proposamena da, nik marko hauetako bakoitzan dauden esaldiak bota, eta denon arteko, hausnarketa bateratu bat, edo bakoitzak beretik aportatu nahi duen aportatzea, ze iruditzen zaizuen, hori zautzen zenuten, ez ze aportatuko zenuketen, ikusten duzuen haiek planteatzen duten oztoporen baten aurrean soluziorik, badakit hori zaila dela, baina bueno, zer dugu, bale, eta hortarako ordu erdi daukagu, eta eskertuko dizuet parte hartzea, eta seguramente zuek ere bai. Bale. Ez? Bale, erosotasunaren bueltan, hauek dira topatu ditugun esaldietako batzuk. Etxean asko irakatsi didate euskara ezin dela galdu, bultzatu behar dela. Baina nik uste dut euskara zerbait komodoa izan behar dela. Jendeak gustura hitz egin behar duen zerbait izan behar da. Komodo erosotasuna. Beste batek dio, niri ere gustatuko litzaidake eremu bat izatea non seguro sentitzen naizen euskaraz egiten. Azkenean praktika faltagatik ez dut jariotasunik. Ja, erosotasuna eta gune seguruena. Ni ez nago, hau ere oso interesgarria, ni ez nago eroso esparru guztietan, baina ama hizkuntza euskara dutenek nirekin gaztelera hitz egitea ez zait gustatzen. Gustatuko litzaidake euskara gehiago erabiltzea, batez ere ezahazteko hizkuntza. Nire hizkuntza ez dut hobetzen eta pena emango lidake ez hitz egitea euskaraz gehiago. Eta azkenik, jende bat ez da eroso sentitzen edo lotxatzen da ez daukalako euskalkirik, euskalkien afera atzo ere atera zena. Nik horren inguruan, ere esan nahiko nuke, nik ere ez dakidala soltura hitz egiten batuan, baina igual eduki beharko genuke ardura bat, ez dakigunok ikasteko ondo egiten euskara batuan, eta azkenean jende hori ez sentitzeko hola. Euskal Herriko edo zein pertsonarekin ulertzeko edo. Hau Iruñeko fokus grupen ateratako bat da. Eta zuen momentua, berbaldi mauzue atzera pasatzea, ez baitu zue, eskutan. Ez dakit zerbaitek arreta ditu dizuen, ez, olakorik erantzun izan duzuen inguruan, bai. Izpidea ematearen. Bueno, ya está. A ber, gaia eta jarritako agenda gustatu zait erosotasunaren gaia, eta ez da gauza bakarra izan, eh? Baina lehenengoak hasieratik bertatik deitzen du norbere harreta, hala diolako, ez? Zukondo esan duzu bezala. Etxean asko irakatsi didate euskara ezin dela galdu, bultzatu behar dela, ziot esan zergatik. Baina nik uste dut euskara zerbait komodo izan behar dela. Karo, hain zuzen ere euskara galduko da, edo galdu izan da, komodoa etzelako. Beraz, komodidade irabazi egin behar da. Orduan, hori logika guzti honek,
ba, bueno, esatezu, kontxo. Eta, hasteko, eta izpidea ematearen, gehiago ere badaude, baina. Ez dakit duen horbaitik nahi balu entzuten da? Bai? Entzuten da? Ah, bale. Norbaitik nahi balu beretik hitz egin ere? Jo, ba, neri erosotasunan tema honek gatazka sortzen dit izugarria, ze uste ere hori dela gu gure buruari kontatzen dioguna, ez? Azkenan hizkuntza bat ez pauz erabiltzen inoiz ez da eroso izango, baina bada pixka bat ere gizarte honen islada, ez? Eskenei, o me lo pones komodo no voy a hacer, hizkuntzarekin eta orokorrean, ez? Eta azkenean hizkuntza bat eroso egiten da erabilerarekin bakarrik, bestela... Ez da ize puntraino esotean guk ere gure burua lasaitzeko esaten dizkigun gauzak. Ez da ize. Erosotasunarekin lotuta, igual, bebai, nik daukadan perspektiba dalako euskaraz apenas gaitasunik ez daukan pertsona batena eta helduala ikasten joan dena, ez? Osa hori izan dalako nire kasua. Erosotasun faltaren kontua ere bada asko dago bestearen begiradan. Hau da, nola bizi duzun hizkuntza bestearen begiradatik. Bilingurukoa izanik edo ez, naiz eta gurasoen autua izan, zu euskalduntzea edo dana dalakoa, badira hainbat eremutan non zure euskara ez dan erosoa eta zuetzaren eroso sentitzen euskaraz egiten. Eta badago alako atzo ere hitz egiten zen, ez? Euskararen ez marka, baina euskarak berez daukan elitismo hori. Euskaldun zaharra zara, euskaldun berria zara, euskaldun ona, osea euskara ona daukazu edo zure euskara da, bueno, ez ba, egunerokotasunean okindegirasoa zela defendatzeko modukoa, ez? Edo hitz egiteko modukoa edo. Horregatik niretzat erosotasunaren afera horrek asko dauka en la otra edad, bestearen begirada horretan eta ez norbere burua norbere burua epaitzeko daukan indar edo alegin horretan, ez? Zu saiatu zaitezke euskaraz egiten, baina eroso sentiarazten ez zaitu benik ere bada zure burutikat. Vale, neik erosotasuna nik nire buruarekin lotzen dut, ez dakit igualdan justu kontrako ikuspuntutik, osea ni euskalduna naiz, nire amaizkuntza euskalduna da, eta nire ingurunea euskalduna izan da gehien bat, nik erosotasunarena nire kasuan estres linguistikoaren kontuarekin lotzen dut, hau da, niretzako komodoena, ni bakarrik eta ni nagoenean euskeraz egitea da, deserosotasuna datorkit inguruneak ez duenean euskera hori hartzen edo egoera ez denen erosoa eta pentsatu behar detenean ea hemen euskera hitz egin dezakedan edo gaztelerara jo behar deten edo euskera deserosoa egiten zaidanean. Ez nire gaitasunengatik, ez nire aukerengatik, ze nire number one euskera. Baina inguruneak sortzen dit deserosotasuna. Orduan nik erosotasuna, eta igual da hori, esperientzia pertsonaletik, perspektiba horretatikan hartu dut lehenengoan. Bai. Guste. Barkatu, eh? Ai, barkatu. Bale. Ez, nik uste, konstienti izan behar gala, euskara normalizazio prozesua deserosa izango dela. Zergatik, kontestuan euskaran kontrako faktore pilo dauzkegu eta lortu nahi baldin badugu hemen beste egoera bat tetara iristea, deserosotasunak sortuko ditugu eta deserosotasunak sentituko ditugu. Baina behin ikuste behar dugula borroka hortan eukitzea eroso sentitukoan espazioak ere, osea, deskantzolako espazioak ere, ez? Osea, izan daiteken bezala laba bat. Orduan ikustu behar diela pixka biek, ez? Bai, ez nik pixka bat, uste dute goiatzeke aipatu dula, edo ibaik ez dakite hasieran, erosotasunaren hau ezote den gure garaiaren ispilu bat, ez? Eroso, ez? Ongizatea norberaren ia ez mugitzetik, ez norbera ez tentsionatzetik pasatzea, ez? Eta, esango nuke, nik ezagutu dudala jende asko,
hizkuntza autuarekin eta euskararekin loturiko hizkuntz autuarekin deserosotasun izugarrietatik pasatzen erosotasun berri batera iristeko. Hau da, bere buruarekin eta munduan egoteko moduarekin asko erosoago egoteko, ez? Orduan, erosotasuna ez dakizen bateraino den kontzeptu estanko bat, etengabe daukaguna, baizik eta, ez? Beste gauza guztia bezala, dinamikoa da, tensionatua da, eta etengabe, ez? Eratzen guazena. Bakarrik ni obsesiboa naiz zenbakiekin eta bakarrik esan esaldi lehen esaldi hone hau irakurrietanen pentsatu den gauza lehen gauza da etxean asko irakatsi date euskera ezin dela galdu hoiek gutxiengoa direla Euskal Herrian. Azken inkesta soziolinguistikoaren arabera. Beste gabe. Bai, eta zea zaldatzearen... Isilik, behar bada isilik egon barko nukela esaten nahi zaitu ezta. Ba, ez da egitpa. Bueno, eta labur, azpimarratuko nuke baita ere, irugarren puntua. Ni sorpresa hartu ninduelako, Gasteizen bizi naiz. Ta ni ez nago eroso esparru guztietan, baina ama hizkuntza euskara dutenek nirekin gaztelera hitz egitea ez zait gustatzen. Eta hau niretzako sorpresa bat izan zen, Gasteizen, bere bizitza erderaz egiten duen jendiak, baita elebidunekin ere, ez du onartzen, ontzat, ez du ontzat ematen nik berarekin gaztelera erabiltzea. Naiz eta nik batutan pentsatu izan dudan, ba erosoago sentituko zala. Hau, gauza berezila da, egoera berri bada, sortuko dana eta ugarituko dana, nik uste dut urrea balio dula, eta intzaesten jakin beharko litzatekeela. Gero aldi berian, pisu handia jartzen du, elebidun aktibo ditzen izendatzen omen gera. Izendatu behar omen gaituzte, ba. Elebidun aktiboen gainean. Orduan hor joku bat interesantea dago aurrera begira. Horren anira gauza bat esan nahi nuen, nik beste modu batera ulertu dut, gure ikerketatik beste modu batera ondorioztatu dudalako. Ikusi dugu behin eta berriro, kejatzen diela, batez euskaldun berriak, bai, euskaldun zarrek erdeaz egiten dietelako. Eta nik uste dut hori dela hemen kasua komentatzen ari dena. Ez besterik. Bueno, ez dakit gazteekin izan dako alkarrizketa askotatik asko atea delako. Kejatzen dira euskaldun berriak, euskaldun zarrek erderaz egiten dietelako. Bai, hori beste gai bada, baino dinot, euskara ikasitakoak, bai, kritikatzen du, etengabean gero eta gehiago, bai, nolabait harremantzare, euskarazko harremantzareetan, bai, zertzeko duten arazoa. Eta nik uste dut hori heldu behar diogula, lehendabiziko gaia. Badagoela, banaketa ikaragarri bat, bai, euskaldun ikasia, esan dezagun, eta etxean euskara ikasia, ere bai, bien arteko zera, eta lehen aipatu dute banaketa erabatekoa egiten dutela, hemen elkartu dira, ez? Esan du Apodakak, ez dut, hemen elkartu dira euskara hobekien erabiltzen dutenak, da, bueno, guk unibertsitatean ikusten dugu etengabean, bai, gelan urtzero gero eta gehiago, bai, etxetik euskara dakartenak elkartzen dira elkartin,
Eta besteekin beti erdeaz egiten dute. Hor badago, zalantzarik gabe, ba, uste dute erosoago daudela besteak, baino besteek kritikatzen dute hain zuzen ere, ez ditela aukerarik ere ematen, bai, euskaz egiteko, eta nolabait, hain zuzenea ateatzeko ze unibertsitatea da gune hori. Hain, bai, erdara nolabait, eremuak deitu izan ditugunak, ustez hori ere baztertu beharko genukela, eremu hoietatik datozen ikasleek, ba, topo egiten dute, ba, euskaldunagoak diren eremuetako ikasleken. Eta lantze hori nire ustez momentu honetan daukagun lehenengo erronka da. Bai, bueno, esan dan guztiaren ariti, bueno, gaineratu nahiko nuke hori deserosotasunaz ari garela, hau da, deseroso denok gaudela, euskaldun guztiok, guztiok, deseroso bizi gara. Hau da, herri hau linguistikoki desartikulatuta dagoen herri bat delako eta euskaldunok txokoratuta, baztertuta gaudelako nonahi. Salbu, ba, eskualde arnazgune txikitxo batzuetan, zoritxarrez. Hau da, denok bizi gara baztertuak eta txokoratuak. Eta daukat susmoa atzoko saio batzuetan eta gaur ere esote gabiltzan arazoa fokalizatzen, hau da, euskalkia daukagunok, euskalkia ez daukatenei presio egin egiten ote diegun, jo, da uste dut hori ere labainkorra dela, hau da, arazoa ez da gor. Euskaraz egiten dugun guztiok, autu politikoa egin dugu, euskaraz egitea ez da erosoa inorentzat, beraz, oso zaila da euskeraz egitea erabakitzea, eta erabaki dugunok dauzkagu arazoak non nahi. Beraz, arazoa uste dut eraman behar dugula ez dakit beste toki batera, eta ez dakit euskalkia daukaguno, daukagulako, ez daukatenek, ez daukatelako, ikastolara joan direlako, besteak, baina denok daukagu arazo bat. Beraz, iruditzen zait hor pizkat kriminalizatzen edo ari ote garen euskalkia daukaten gazteek besteengan egiten duten presio edo horren arira. Eta hori pizkat arindu nahiko nuke, besterik gabe. Barkatu, aipatu nahiko nuke, justo hau aipatu dena euskalkiaren bueltan, izan zela bastante anekdotiko esan nahi dut, ez da orokorrean aterazen gai bat, eh? Izan zen momentu jakin batean, hori Iruñan aterazen eztabaida baten arira, batek bota zuena, eta importante ikusten nuena hemen aipatzea, baina bueno, orokorrean euskalkien afera etzen izan agertu zen gai bat, gatazka moduan edo. Barkatu, listo. Bai, bueno, nik ba, besterik gabe gehitzearen, azken finean, erosotasuna Bilbo maila baten adibidez, guk pixkat gure militantzia hemen egiten dugula, eroso ezinezkoa da sentitzea, eta Bilbon eta Euskal Herriko beste dozun txokotan, azken finean, hizkuntz gutxito baten inguruan ari gara, gure hizkuntza eskubideak etengabe urratzen dira, orduan eroso sentituko bagina, horrek esango luke, normalizazio batean egongo ginatekela. Baina ez, gaude normalizazio batean, eta ondorioz, eroso sentituko bagina, nik uste hor keskatzeko zehozen edukiko genula. Gure hizkuntza eskubideak etengabe urratzen baitira. Azken bat, bai, baina azkena. Azkena, bat batean. Ez, pixkat entzundakotik tiraka, eta uste dut goiatz, ez, bai, zuk hor ere esan duzu, eta erritu egin dit, eta zuk ere komentatu duzu, nola, etorkizuneko fikzio horietako bat, zela gatazkarik ez egotea. Ez? Eta injustu iruditu zait, erosotasunak ere horri ere erantzuten diola, dela. Karo, nik eroso egon nahi dut, ez dut gatazkarik nahi dut, olako esfera, hori, ez gatazkatxu baten bizi, baina atzo ere komentatu zena izan zen justu, guri tokatzen zaiguna neurria handi baten dela, gatazka identifikatzea, kasi, ez? Urteetan gatazka hori desagerarazi egin delako.
Eta zentzu horretan, nik beti pentsatzen dut, ba, beste gatazka batzuetatik ikasteak merezi duela. Eta zentzu horretan, agian zuk ere esan duzuna, ere hor dago, ez? Beste gatazka batzuetan, ondo bere izten dira espazio ez mixtoak, eta espazio mixtoak adibidez, ez? Eta espazio ez mixtoak dira, injustu, etengabe lubakian ez bizitzeko eremuak, eta agian horiek behar ditugu euskaraz, baina gero errealitatea beste bat da, ez? Errealitatean batez ere Bilbon edo Gasteizen edo ez etengabe gaude lubakian, etengabe gaude deseroso, ez? Eta agian pizkazuk esan duzun bezala, claro, ba deserosotasuna gatazka bezala ulertzen badugu, orduan daukaguna da irabazteko territorioak, ez? Erosoago sentitzeko eremuak irabazteko ditugu, ez? Eta pixkat agian hortik eta isilduko naiz ja. Vale, eskerrik asko. Jolin. Ez dut lortzen. Bale, hizkuntza politikaren markoan esaldi hauek jaso ditugu. Instituzionalki iruditzen zait ez dela euskararen alde egin beharko litzatekena egiten. Adibidez, administrazioan oso jende gutxik egiten du euskaraz. Publikoa den guztian euskaraz egiteko aukera izan beharko genuke. Ez dut esaten gaztelera kentzea. Importante. Baina Euskal Herriko Unibertsitate Publikoan ez baduzu bermatzen euskaraz ikastea eta ez bakarrik unibertsitatean, medikutan ere bai minimo. Bestetik, baditut lagunak gradua euskaraz egiten ari direnak eta klaseak ez dituztenak euskaraz bermatuak. Irakasleek ez dakitelako eta edukiak ere ez daudelako euskaraz. Hau, bueno, iratxiko songia aipatu zuen atzo. Lortzen duen, toma. Bestetik, gustatuko litzaidake euskara gehiago... Barkatu. Ez dugu euskaraz hautatzen hau kontestatu luzatuko dizuet pixka bat. Bueno, irakurriko zuzit eta kontestua jarri. Ez dugu euskaraz hautatzen ikasgaia, ez delako kalitatezkoa. Irakasleak ez dakielako euskaraz edo edukiak ez direlako euskaraz. Zuzenean gazteleraz dagoen era matrikulatzen gara eta gero aurpegiratzen digute ez dugula probestu aukera. Hau Iruñan komentatu zuen ikasle batek, ez dakit zehazki zer zen, baina momenturen batean eskaintza bat egina zegoen euskaraz. Ez dakit zen urte hortan jende bat matrikulatu, baina hurrengo urtean ja etzela matrikulatu. Eta hori, bueno, ikusita irakasleak etzirela euskaldunak, edukiak ere etzeudela euskaraz, eta orduan ez euskaraz eta ez gazteleraz etzuten ez menperatu beharrekoa, erabaki izan zen hortik ez egitzea, eta aurpegiratu zitzaien, emate dizuegu aukera ontarako, eta ez duzue probesten. Hezkuntzan lortu beharko litzatekena da jendea euskal hiztun bihurtzea, ez ze bat ateratzea. Hau ere aipatu den gauza bat. Euskara ez da folklorea, ez da komplementu bat. Neurri politikoak hartzea da bide bakarra. Zonifikazioari erreferentzia ere, ikasle nafar batek zonifikazioak ez du bermatzen aukera berdintasuna. Euskara aukera gisa eskaintzea da arazoetako bat. Eta horre beste klabe handi bat. Besteoi ez digu uzten gure hizkuntzan egiten eta gure herrian gaude. Hau da, aukera gisa eskaintzeak eta ez, derrigorrezko zerbaiten gisa jartzeak ez digu guri gure hizkuntzan egiten uzten. Euskara ikastearena privilegio moduan ikusi izan dut beti, hori ere agertu zen, behin baino gehiagotan. Eta, beste adibide bat, ezkerraldea anitza da eta hartzen dituen migrantei euskara irakasteko aukerarik ez du eskaintzen, ez dago horretarako programa konkreturik. Beraz, horrelako herri multirrazial batean ez da inoiz gaztelera ezen beste hizkuntzarik normalizatuko. Eta aurreko esaldi hau ere, euskara ikastearena privilegio moduan ikusi izan duela esaten zuenak, kontestu hortan jartzen zuen pixka bat, heldutan euskalduntzeko bide horiek privilegiatu batzuenak direla esanez. Eta irekitzen zuen tartea berriz.
Ez, karri dizkit esaldi batek, ez? Bueno, esaldi batek, ez? Gauza askok atzoko oihartzunak ere, ez? Atzo zen normaltasunekin hartu gendun danok, bi aldiz edo ustet esan zela hemen, 0 eta 18 urte bitartean, EAen, Nafarrora joan gabe, ez dala ziurtatzen, bere pentsamenduak, ideiak eta sentimenduak euskaraz lasai eroso akaso adierazteko gaitasuna ez zaiela ziurtatzen. Hori estafa bat da. Danok gara estafa horren jakitun, ze danok hola egin gendun, baino ematen du hemen ez dala ez gertatzen. Orduan poste naiz gazteek horren jakitun izatea eta hori hizkuntza politika titulupean Bueno, nik egin dute. Bai, bueno, basure gaztea zea. Bai, ez? Bueno, ba, hoxe, esateko, postu iten naiz, ze uste dut, estafatuak direla, estafatzen ditugula, onartu inberdeula. Bale, ez baldin badagoela zerbait superinteresgarria esan nahi duen norbait, pasako naiz ez dago denboran dirik. Eta horrengo puntuak, ez dut esan nahi hau etzela interesgarria, Da, da horrengo puntuak ematen duelako bastante uste dut. Ez zen nola, ama goia. Bale, aizialdia, edo zein diskotekatan ez dizute musika euskaraz jarriko. Nik horrik usten dut oztopo handi bat. Nizat hori bastante esanguratsua. Ingelesa erabiltzen dut memeak egiteko. Entzuten dudan musika dena ingelesa da. Euskaraz entzuten saiatzen naizenean amorru puntu bat ere hartzen diot. Behartu egiten dudalako nire burua horretara. Oraindik ez dut ikasi nola den, bale. Ez dut topatu seri bat euskaraz engantzatu nahuena. Ez dakit gure eduki propioak sortu behar ditugun, ala besteen moldeak hartu eta euskaraz egin behar dugun hori bera. Beste batek bota zuen, eskaera bat egiteagatik. Eusko Jaurlaritzak finantzia ditzala euskal produktuak, ez daitezela beti itzuliak izan, euskal produktu originalak izan daitezela. Formatu hartu eta kopiatzen saiatu izan garenetan, gaizki ateratzen da. Telebistan gero eta gauza gutxiago dago euskaraz. Eguneratuta dauden marrazkiak, Klan edo Boingen topatzen dituzte aurrek. Taukatzeko, ez dago 21. mendeko gauzarik euskaraz. Bai. Hain gero? Bai, ni gustot oroar denek, bai, puntu berberara eramaten gaituztela, Osea, haiek nolabait guk esatotrako ikusi dugu hori sare sozialetan, ez? Haiek partekatzeko gauzak euskaraz direnak, erreferenteak, nolabait benetan ikusentzunezkoa behar dituzte. Behar dute zera hori, ez? Behar dituzte memeak euskaraz, behar dute, osea, haiek sortu eta kontsumitu eta konpartitu eta barrez. Eta argi dagoena da, ba, eskatzen ari diena etengabe da hizkuntza politikak nolabai sustatzea produzioa. Produzioa ze, haiek benetan behar dutena produzioa da. Osea, ikusentzunezkoak, zera, zare sozialetan esatu aterako zertaz hitz egiten dute. Ba, igotzen dituzte bideoen inguruan, edo igotzen dituzte memen inguruan, edo hori, klaro, igotzen dituztenak erdeaz baldin badaude, ba, edo ingles baldin badaude, osea, esan nahi dut, hor ez dagoela nolabait, ba, benetan mugitzeko produziorik, bai? Orduan, nik bintzat, horrekin lotzen ditut esandako guztiak. Nik, bueno, salto ingo dut hizkuntz politikakora, bueno, ze uste dut oso lotuta daudela biak, eta niretzako, esango nuke, oso begizolia dutela parte hartu duten gazteek hizkuntz politikarekin gertatzen ari denarekiko, eta alde hortatik pozgarria dela, amagoiak aipatu duen bezala.
besterik... Bale, pasako gara, azken... Azken era erreferenteak eta prestigioa. Eta berriz errepikatuko dute, eh? Atera den ideiaren bat. Hezkuntzan bakarrik zentratu gara, eta zer pasa den. Gurasoek euskaraz dakite, niri euskaraz egiten didate, eta haien artean gazteleraz hitz egiten dute. Beraz, ikusten da gaztelera heldutasunaren sinonimo gisa. Umeak gazteleraz hasten dira egiten orduan, eta arlo akademikora eta instituzionalera mugatzen da euskara. Kalerako gaztelera da balio duena, fluidoagoa delako, lagunen artekoa. Garrantzitsua da euskara arlo formaletatik kanpo ateratzea, esparru informaletara joatea. Eta bukatzeko, erreferentei dagokienez, jende famatuak beti aldarrikatzen du bere hizkuntza elkarrizketa bat egiten diotenean. Baina euskaldunek beste leku batean egiten dietenean elkarrizketa bat, gazteleraz edo inglesez egiten dute. Horrek ere, euskara zapaltzen du. Guraso askok nahiago dute haien aurrek ingelesez jakitea, euskaraz baino. Eta hemen berriz da, gazteen afera hau ez dela gazteen afera bat, ez? Gazteak ez direla jendartaren parte isolatu bat. Aurrekoan Jon Sarasuari entzun nion, gaur egungo belaunaldia hitz egiten dela, ez? Denbora guztian gaztei erreferentzia gainez, baina gaur egungo belaunaldia da bizirik dagoen belaunaldia, ez? Ta zentzu hortan ba, hauek. Nik erreferenteen kontu hau asko lotzen dut ere aurreko aisialdian, ez? Komentatzen dan horrekin. Eta probablemente ere ikusentzunezko aferarekin edo problematikarekin, ez? Gaur egun ez bakarrik gaztek, baizik eta gudanok jasotzen dugula informazio gehiena ikusentzunezkoen bitartez, hainbat plataformetan, ez? Izan daitekela telebista lineala, izan daitekela streaming bitartez, sare sozialak eta sare sozialen artean ere Telegram, WhatsApp edo whatever, ez? Guzti horiek. Batzutan erreferente eta ari garenean ere, ez dakit nola esan, baina lotxas ere ari gara, ez? Gure buruari zer baimentzen diogun egitea eta zenbat eduki egin ditzazkegun horien bueltan, ezan nahi dut. Euskal youtuberren inguruan hitz egiten da asko, ez, erreferenteak falta dela, euskal youtuberrak falta direla, edota, bueno, ba, horren inguruan ere askotan ibiltzen gara, ez. Baina batzutan, eta badatorkit kasu konkretu bat burura, esate baterako, guk badaukagu telebista bat, eta badaukagu telebista publiko bat, ez, erreferenteak sortu ditzakeenak, eta, bueno, eta euskarazko edukia egin dezakeena, ez, horretarako dago baita ere, eta horretarako sortu zen. Datorkit burura Elkonkisen kasua, esate baterako, eta da danon gogoan edo danon burutan egon daiteken gauza bat. Elkonkis zenbat jendeek ikusten du Euskal Herrian, Televisión Españolak ere eroz izan duen formatu bada. Elkonkisen euskaraz egiteko aukera, ez dakit aztertu izan den sikiera, baina hobe izan zen, Elkonkis baino naufragoak egitea, ez? Zenbat emango liguken herri bezala, Elkonkisen elkarrizketa elebidunak entzun izango bagenitu. Bakoitzak bere autu propioa egitea kate hegemoniko batean. Batzutan erreferente falta horiek ere badira guk gure buruari baimentzen diogun hori. Eta hori beste bat logiken barruan sartzen da. Batzutan logika ekonomikoek ere badute hor zer esana, eta beste gauza bada guk ere kulturalki gure buruari zer baimentzen diogun egiten eta zerrez. Eta hizkuntza ezin daiteke muga bat izan horretarako. Hau da, nik euskaraz hitz egiteko autua egin izan baldin badut, eta hemen argi eta garbi izan da, politikoa izan da. Eta nik euskarari eusten diot edozein hizkuntzatan eta edozein alorretan. Atzo brometan esaten genuen baita ere, baina pornografia euskaraz ez da egiten. Guk gure buruari baimenduko genioke euskal pornografia ikustea, egitea, ze jakingo genuke nork egiten duen, eta nor den. Baina, bueno, ez, badira hor... hainbat gauza, hizkuntzak mugatzen dizkigunak, edo guk hizkuntzak mugatzen dizkigula pentsatzen dugunak. Guk gure buruari bementzen dizkigula pentsatu baino. Hor, nik uste ateratzela atzoko mailinguru hortan, ez eta bada beste debate infinito bat
euskaraz izan da edo zer gauza onartu behar dugu. Ez hori da beste, ere izartuko oso soluzia delako. Nik ere, pertsonalki, bueno, zalantza bastante ditut. Ulertzen dut, baina bai ulertzen dut ere dela kriston gai eta sartzen direla beste faktore asko ere. Hain zuzen ere izan daitekela guztiz kontrakoa. Osea, alegia kultura talde batek, zase, bai, erabakitzea, ba, holako gauza bat ez duela sortzen. Osea, gure autokulturalak ez dira bakarrik. Osea, hor hizkuntza dago, baino bestelako auto batzuk ere bai. Mm-hmm. Bai? Eta ez dira sortzen hizkuntza guztietan kultura elementu guztiak, sortzen dira zenbait, bai? Hain zuzen ere, ba, gizatalde horrek erabakitzen dituenak, bai? Claro, nire ustez kontua da, ja bakoitzak muga pertsonalak jartzen dituela, ez? Osea, nik, eta pertsonalki, nik onartu ezaket goazen bat egotea, ETV baten adibidez, baina nintzateke pasako pornografia, ez? Osea, uste dut hor... Baina, irutzen... Osa, ulertzen dute, eta bai, ados, baina ez dakit, existitzen den modu partekatu batean zerbait eta zer ez erabakiko luken talde hori. Irutzen zait, ja oso... Bai, nik anekdotatxo bat, honekin, pixka bat, azkenean, erabaki hauek gaina ez dira oso kontzienteak izaten, eta uste baino, ez, gizataleak ere oso konplexuak eta askotarikoak ez daten dira beren baitan, eta ez, anekdota. Nere amona zenarentzako Goenkale eskandalosoa zen momentu batean bi lenguzu, ez? Eta banatu eta arekin eta bestearekin. Baina arratsaldero ikusten zuen kristal, ez dakiz zen, eta erabat engantzatuta, erabat. Baina venezolarrentzako ondo zegoen, baina euskaldunentzako ez? Osa, bueno, esan nahi dut, baina bueno, aldatzen goaz, ez? Gaur egun hau oso parregarria iruditzen zaigu, ez? Orduan ez dakit, igual fabularen barruan euskarazko pornografia sartuko da, badala bene, zera horretan, bueno, ez dakit. Bale, ba, ez dakit besterik dagoen, bestela denbora zuzien larri gabiltza. Listo? Bale, ba, uste dut, aingeruk egin didala diapositiba bat eskerrik asko jartzen duena. Bai, eskerrik asko.